Badaukagu hizkuntza normalkuntza ardurauna, badakigun orden, eta orain jakin berko genuke, ea zentzu dire bere funtziorik garrantzitsuenak. Ea zuen ustez, zentzu dire normalkuntza ondo bideratzeko estrategiak. Zentzu dira, topatzen ditugun zailtasunak geure lana borobiltzeko, eta egon badago ere, ez da, zerk errazten du bidea. Miren, adibidez, eskolan nola egiten duzuen kontatuko diguzu? Bai, gure kasuan lehen esan duten bezala ekintza soltere horretatik hizkuntza proiektu global hortara abiatuz, nik uste teknikari xan lan izango litzakiela, txertatze lan hori bultzatzea, bai. Ulibarriko plangintza, hizkuntza proiektu horretan txertatzen laguntzia. Eta zer egin behar dugu hortarako, hizkuntza proiektuan euskara presentzia bermatu behar da. Alde batetik ikasketa hizkuntza bezala, helburua izan behar da gure ikasleak euskara ikastea, baina tresna bat bai da. Gure ikasleak tresna hori erabili behar dabe, eren ikasketak eitzeko, eta orduan hor, metodologia atzertzen da, ahoskotasunaren edo hizkuntzaren lanketa, eta gero bestetik harreman hizkuntza be. Ikuspegi emozionala lehen entzun dugu, horre gure ustetan asko zaindu behar arlo bada, ze gure hizkuntza minorizatuaren egoeran, ikaslien jarrerak ero bizipenak ero ez die berdinak eta batzutan ez da berabiltzen, baina ez dakigu zergatik ez da ben erabiltzen, zailtasun dauken, zela senditzen dien. Orduan horren azterketa bat eitxia eta horren lanketa bat eitxia beharrezkoa da. Ahozkuntzaren lanketa, gure kasuan bi modutan eitzen dugu, alde batetik bereziki tailer batzuk antolatzen ditugu hizkuntza lantzeko, 3 hizkuntzetan, baina euskara betartian dago. Eta beste gainontzeko gela barruan, beste gainontzeko arlo guztietan ahozkotasunai inarra handixea emoten dut zau. Eta orduan asko bultzatzen dugu adibidez ikasketa kooperatiboaren bitxartez eitzen dien dinamikak horrek azkenian hizkuntzaren erabilera bultzatzen da belako. Edo matematikan problemak ebazteari emoten dut zau garrantzia handixea, hor matematika ikasiz gain beste euskera erabiltzen da belako. Edo zein ekintza planteatzen danean oin adibidez euskararen egunerako lelo lehiaketa badauku planteauta eskolan, hori ez da izan bakarrik ala benga lelo bat, ez lelo hori sortzeko teknika kooperatibak erabiltzen ditugu, azkenean erengan eztabaida bat sortzeko, eren artean behin da berriz hizkuntza etengabe erabiltzeko. Beraz, hori da, bermatzia dinamikak erabilera bultzatzen da ben, dinamikak eta proposatzen ditugu. Azkenean, euskera egunerokotasunean tresna naturala bihurtu dein, ez? Eta horretarako, uste dugu, garrantzia handia daukala lehen esan duten irakaslien artean eitzen ditugun gogo eta saioak, alde batetik irizpideak bateratzen ditugulako eta bestetik klaustrokideen artean hartutako erabagisak badakigu danok inar gehiago daukela zuzendaretzatik edo beste nun betxitik datozenak baino. Gero gakuen artean, euskara, ez dakitxela doian, abia. Mikro jarraituko dugu Bakarrik esatea hori, euskara esanguratsua izatea eremu guztietan eta komunikazioan oinarritutako didaktika erabiltzea. Hizkuntza bat erabiltzeko dela eta horretan oinarritutako didaktika. Eta gero elkarbizitzari garrantzia eman.